eta ongi etorriak antzerki ibiltari honetara. Biharko egunez, duela 212 urte, aliatuek, Espainiarrak, Ingelesak eta Portugaldarrak herri hau suntsitu zuten. Etxeak erre, jendea torturatu, herritarrak erail, emakumea bortxatu, lapurretak egin. Baina jo dezagun hasierara. 1789ko Frantziako iraultzaraino. Frantziako herria boterearen kontra altxatu da. Liberté, egalite eta fraternite, askatasuna, berdintasuna eta naitasuna eredu dutela eta Europan zehar zabaltzea erabakitzen dute. 1785an, Espainiar armadak Frantziarren erasoari eutsi ezinik ihes egiten du, hiria babesik gabe utziz, eta Montsei Frantziar generalak 90.000 soldaduekin sartuko da Donostian. Ez dute erresistentziarik aurkituko, herriak urte bat lehenago Getariako batzar nagusian erabaki bezala, ez duelako Espainiaren menpe egon nahi, independentzia nahi du, eta Frantziako iraultzak hori emango diola uste duelako. Horrela, maiatzaren 10ean, udaletxe zaharrean, Gipuzkoa eta Donostiako agintariak Montsei generalarekin elkartzen dira, mahai gainean errebindikazio hauek daudelarik, Gipuzkoa eta Euskal Herri guztirako independentzia eta herritarrak azken moduan gure ohiturekin bizitzea. Frantziar generalak errebindikazioekin bat egiten du eta alkatearen eskutik hiriko giltzak jasoko ditu. Donostia eta Gipuzkoa bera, bihurtu dira lubaki, fraternite eta mila eslogan, bihurtuz gure aitzaki. Beraien lurra ez den lur baten, nahi baitute erabaki. Ze askatasun eskatzen zaio, gezurretan dagon bati. Baina gauzak ez ziren bileran adierazi bezala atera. Gerraren interesak direla noski, hasieran baiezkoa zena gero ezezkoa izan zen. Bestalde, denbora pasa ahala, frantsesekiko mesfidantza eta naska nagusi ziren Donostiarren artean. Eta hiritik kanpo ere gauzak aldatzen ari ziren. Izan ere, Gipuzkoan, askatasunaren aldeko aldarrikapena egiten zuten bitartean, Basilean Frantziak eta Espainiak hitzarmen bat sinatu dute, trukaketa bat. Frantziak Gipuzkoa eta penintsulako iparraldeko beste hainbat lur itzuliko dizkio Espainiari, eta ondorioz Espainiak trukean Karibeko San Domingo irla emango dio Frantziari. Beraz, Frantziarrek aldarrikatzen zuten liberté, egalite eta fraternite gezurrutza suertatuko da. Napoleonekin herrien zapalkuntza etorri zelako bai Europan eta bai Ameriketan. Badatozela, zerbait daiteke sumatu. Zer egin dugu honetarako, zergatik dena aldatu. Gure herria hemen bizi da, zergatik dira oldartu. Herri oso bat suntsitu asmoz,
zergatik dena hau hartu. Mila 1913ko abuztuaren 31 daude. 18 urte pasa dira Frantziarrak Donostian daudela. Aliatuek duela 2 hilabete ezkeroztik setiaturik dute hiria. Zurrumurru beldurgarriak ari dira zabaltzen. Izan ere, frantsesek egindako irteeretan harrapatu eta atxilotutako aliatu presoek diotenez, hirian sartzen direnean, harrapatzen dituzten hiritar guztiak labanaz pasatuko omen dituzte. Castaños General, Espainiarrak horrela aginduta. Michelin alkateak lasaitzeko eskatzen die herritarrei, hain zuzen ere, Gasteizen dagoeneko aliatuak sartu direlako eta ez delako horrelakori gertatu. Baina, jendea urduri dago, herritar askok ihes egiten badu ere, beste askok ez du nora joanik eta hirian geratzen dira, baino nahiko urduri. Aliatuak esian zulo bat egin eta sartzen ari dira herrian. Soldaduak ikustean lehiora atera ziren herritarrak. Pozez, bi baka eta txaloka hartzera, baina militarrek haserre bizian balak bota zagurtu zuten herritarra. Ikaragarria izan zen gaua, sufritzen ari ziren pertsonen haiena, beste gauzarik etzen aditu gau osoan. Soldaduek emakumeak lehen bizi bortxatu, gero jipoitu, ondoren zauditu eta azkenian hil egiten zituzten, ankerkeria azetzeko. Herritar asko eta asko zijoazen herritik kanpora, nora ezean,
erdi bilutzik, zaurituta eta jipoituta, eta jende asko ari da egunero hiltzen, hartutako jipoi, zauri eta tratu txarren ondorioz. Ia zegoen bortxatu gabeko emakumerik, militarren biztatik aparte komunzuloetan gorde edo teiatuetan geratu ez zirenak, biolatuak izan ziren. Auzotarrak sua itzaltzen ahalegindu ziren, baina alperrik, ingelesek eta portugesek harrapatzen zuten herritarrari tiro egiten ziotelako. Mila zortzireun ta amairuko abuztuaren azkena indarme atxuz beterik zegon Donostiako eszena erailketak ta bortxaketak suzko kaletan barrena zer gertatu zen jakitea da herriak behar duena. Dira. Bizirik gelditu diren donostiarrak hiribildutik irteteko baimena eman dutenez, biltzen hasi dira elizatari honetan.
Bizirik gelditu direnen artean gehienak zauritutak daude. Emakumeak bortxatuak izan dira. Euren senide asko hili gelditu dira suntzituta edo sutan dauden etxeetan. Ahal izan duten moduan jantzirik, ondasunik gabe guztia lapurtu dietelako, oihuka eta negarrez datoz suntzitutako hiri honetatik bizirik irten nahirik. Etxerik gabe gelditu dira, guztiak fiskaldi dutelako. Irteteko baimena eman dutela jakin dugu. Eta besteokin batera, Eliza honen atalira etortzea pentsatu dugu. Ez dakigu zer gertatuko zaigun, baina orain baino okerrago ezingo gara izan. Aiene, non dira etxekoak, non dira nire senideak, no bakarrik utzean naute bizirik. Inork ikusi alditu nire bi umeak, madarikatuak, mila bider madarikatuak, bakarrik nago, hil dituzte guztiak, gozen hemendik. Sua eta kedarra besterik ez eigu gelditzen. Goazen hemendik, kea besterik ez dago, kea eta kiratza. Goazen azkar, iez egin dezagun lehen behin. Hiltzaileak eta bortzatzaile haien gandik alde egin dezagun. Aiene, zaurituta nago, hiritik irten algarela entzun du. Egia da, goazen hemendik, lagunduko digute baserrietan, zendatuko gaituzte, goazen hiltzaile horrengatik dugun. Edateko urik ere ez daukagu, zikatuta gaude. Arropa sarpaia besterik ez dugu soinean, dena lapurtu digute, madarikatuak, hau miseria, madarikatuak, hiltzaileak dira, bortxatzaileak dira. Herrigunean gelditu ziren, soilik 300 lekuko, gertaera latz penagarriai, ezin zaio egin uko. Naiz eta noski ez tegun hause, izango inoiz gustuko. Iragana da izenak ditu, ta ez ditugu ahaztuko. Gazan gertatzen ari den hori, etortzen zaigu burura, umeak gosez akatzen daude, ez jana eta ez ura. Jarrai dezagun oroimenean, gure herritik mundura. Mende hontako lehengo Donosti, gaur Gazauri bihurtu da.
egiten gaitu. Memoria gara, edo beste arte esan zuen bezala, somos lo que recordamos que fuimos. Horregatik da, garrantzitsua iraganaren kontakizunaz, eraikiz gogoratzen delako.
Kontakizunik ez badago, ez dago oroitzapenik, eta kontakizunak zehazten du zer ezkutatu eta ahaztu behar den, zer erakutsi eta zer gogoratu behar den. Horrela idazten da historia, ahazturak adina oroitzapenekin. 1813 urtea, Espainiako historiografian un año de grandes victorias. Gasteizko eta San Martzialeko guduak goraipatzen dira, Donostiaren erreketa eta arpilatzea aipatu gabe. Dirudienez, hemen gertatutakoa beste gerra bateko kontua izan zen. Nahiago dute ahaztura Espainiako independentzia gerraren kontakizuna zalantzan jarri baino. Eta hizkuntzarik ez badago, ez dago oroitzapenik. Hitz egiteak mantentzen du memoria bizirik. Hitzak dira, hitzek moldatzen dute oroitzapena. 1813 abuztuaren 31. El día en que se destruyó Donostia. Horrela, besterik gabe, tximista batek suntsitu balu bezala. Sarraski bat izan zen, baina gertaera tragikoa esaten diote. Un trágico episodio de las guerras napoleónicas. Zorigaiztoko gertaera bat, alabeharrezkoa kasi. Eta alabeharrezko ezbeharraren ondoren mirari moduko bat. Herritar zintzo eta prestuek adorez eta ausardiaz hiria aurrera atera zutela kontatzen digute. Ez ordea, donostiar gehienek oihalezko dendetan eta txaboletan bizi behar izan zutela 3 urtez. Zekenkeria izan zen, baina berreraikuntza esaten diote. 1816 arte ez ziren etxeak eraikitzen hasi. Lurjabeek errenta handiagoak lortzen zituztelako horrela etxe bizitzak alokatuz bainon. Eta gaur, negoziante horiek guztiek dute beren lekua hiriko kale izendegian. Ezagutzen dena bainon ezin dago gogoratu, horrela doakigu, sarraski bat ospakizun bihurtua. Hitzen ondo eza, kaltegileak protagonista, kainoiak, fusilak eta martxa militarrak, memoria zauritua. Iraganak ematen digu orainaldian lekua. Iragana ulertzen ez bada, oraina ulertezina da. Iragana ezagutzen ez bada, berriro gertatuko da. Eta plaza berri honetako haieneak Gernikako azokako garrasiekin nasten dira ezinbestean. Min bien artean 124 urte eta zarrak berri, gezurra, ahaztura eta eskarnioa. Gorriek suntsitu zuten Gernika. La España de Franco no incendia, esta es la verdad, la única verdad. Eta Franco, Gernikako seme kutxun izendatu zuten, eta geroago, Gernikako urrezko domina jaso zuen. Donostian bezala, ospakizunek eutsi zioten gezurrari, eta gezurra nabarmenegia egin zenean, ahaztura nagusitu zen. Alemaniak bere erantzunkizuna aitortu eta barkamena eskatu zuen 1987an. Espainiak aldiz, 2022an gaitzetsi zuen lehen aldiz bombardaketa, baina barkamenik eskatu gabe. Horrela doakigu, eta hala ere, gaur inork ez du Gernikako gertaera ospatzen. Are gutxiago, Kondor Legioaren edo abiazio frankistaren uniformea jantzita. Gogoratu egiten da, oroitu. Gernika gaur memoriaren lekua da, bakearen hiria. 1927 urtea, urte latzaura kantatu zuen kortatu taldeak Gernika 37-87 abestian. Txina eta Japonia elkar jokari ziren, Britaniarrek gerra amaiezina piztu zuten Palestinan. Eta bestiak kontatzen digu 50 urte geroago heriotz bombak erortzen jarraitzen zutela Palestinarren gainean. 38 urte igaro dira ordutik eta lehengo lepotik dugu burua. Azkardoa iragana, abiada bizian, orainaldiarekin nastu eta gainditu egiten da, etengabe. Bizkordoa, Donostiatik Gernikara, Dresden, Nagasaki, Sabra eta Xatila, Grozny, Sarajevo, Bagdad eta gogoratu nahi ez nituzkeen, baina gogoratu behar diren 11 herrialde gehiago zeharkatuz Gazara iristeko. Sarraskia, genozidioa, basakeria, nola izendatu, zein da hitza, baldago hitzik, siento esta noche heridas de muerte las palabras idatzi zuen Rafael Alberti. Eta hala ere, hitzak behar.
Hitzik ez badago, ez dagoelako oroitzapenik. Eta gure jarduna bizkortuko duten oroitzapenak behar ditugu, ekintzak behar ditugulako. Berriro gertatu beharretzuena gertatzen ari delako, gaur, orain, une honetan. Baina batez ere, gerta daitekena ez delako oraindik gertatu. Eta gertatuko dena gure esku dagoelako oraindik, gaur, orain, une honetan. Atzera eta atzora nahi duen munduan bihar berandu izango da. Eta honezkero, berandu goaz. Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta, Katxalin Arrieta, Gernikan. نسيم سليم كوارح، محمد مكي، موسى حبيب، هناك جسد محلول في غزة. Reginalda Mam, uma identificación. Aurelia Candes López, Clara Saldunbide. الجسد في قطعتين، نادية ياسين حسين، رميم جلدي عبد الغفور، أمير علي Guernica في غزة. María Santa Bilbao Uriona Beizati bat Candida Mias جسده محروق، سراج عبد الله، سارة محمد حسوني. Agapita Iturralde Zuloaga eta Maria Iturralde Zuloaga Guernica عبد الله رمضان، أبو غسان، مريم عاطف وسيلة موسى في غزة. Daniel Ibarzabal Katxalin Arriel Jaio. Bai. Sutea eta suntsiketaren ondoreko eguna dira. Hiria erabat suntsituta dago, hondakinez beteta. Oso jende gutxi dago bertan, 300 lagun baino ez. Udaletxeak abuztuaren 31ko eta ondorengo egunako eraildakoen kontaketa egin zuen, 1600 herritar. Udalak gertatutakoa ofizialki isladatua gera zedin, bizirik atera zirenen testigantzak hartzea erabaki zuen, eta zehazki horretarako Madrileko notario bat ekarri zuen. Horregatik dakigu, egun haietan gertatu zena, 79 herritarren bertsioa dugulako, eta testigantza hauek udal artxibotan daudelako. 1813ko irailaren 19an, hiria zaintzen zuten agintari militarrek, Kadizeko konstituzioa onartzera behartu zuten herria. San Bizente elizan meza nagusiaren erdian lehenik apaizari irakurriarazi, eta meza bukatutakoan Donostiarrak plaza sarrean bildu,
irakurketa publikoa egin eta konstituzioaren zina. Tamaina honetako gehiegikeri hau hilabete batzuetarako baino ez. Fernando Zazpigarrenak estatu kolpea eman eta absolutismoa eta inkisizioa ezarri zituelako konstituzio hau bertan bera utziz. Lehen egin dugun ekitaldi honetan, orain hasieran egin dugun hontan, 1813ko donostiar guztiei hilik edo bizirik egindako omenaldi errekonozimendu xume bat izaten da, baina aurten Gazako herriari eta zehazki Israelek eraildako umeak ere hartu ditugu omenaldian. Horregatik ikusi duzuen irudia. Bitxikeria badirudi ere, Donostia eta Gazako triskantzak garaia eta baliabideak salbu oso antzerakoak dira. Ara, Donostia setiatua izan zen, Gaza ere bai. Donostia okupatua izan zen, Gaza ere bai. Donostia desegin zuten, Gaza ere desegiten ari dira. Donostian milaka eraildako izan ziren, Gazan ere milaka gehiago. Donostian herritaren kontra egin zuten, Gazan ere herritaren kontra ari dira. Donostiako triskantza Espainiar Armada buru zela aliatuek egin zuten. Espainiar Armada bera bere laguntzaileak izan ziren Portugal eta Britaniar Armaden babesarekin. Gazako triskantzan ere berdina. Israelgo armadak zuzenean eta laguntzaileak Estatu Batuak armak eta babesa emanez eta Europa bere geldotasunarekin konplize dela. Bihar abuztuaren 31 da, Donostiako triskantzaren 212. urte hurrena. Nola ospatuko da? Donostiako udalaren diru laguntza eta onespenarekin hainbat elkartek antolatutako sekulako militar alardea eginez. Penagarria. Militarrei ohorea eta herritarrei ahantzura. Ospatzeko modu honen inguruan Gernikara begiratu beharko genuke ikasgai moduan. Urtero, apirilan 26an egiten duten bombardaketaren oroitzapen ekitaldian ez daudelako ez abioirik, ez lergailurik eta ez da arropuzkeririk ere. Bai ordea, ohorea, errespetoa eta gogoeta. Biharko egunez hemen izan beharko luken bezala. Ea behingoz hainbati sartzen zaion buruan. Ahora una breve explicación en castellano. Ya sabemos que Donostia se quemó y que tras este incendio resurgió la Donostia que hoy conocemos. Ese es un relato de medias verdades y muchas mentiras, y es lo que queremos romper para recuperar la memoria de los que realmente vivieron, los vecinos, las vecinas de Donostia en aquellas fechas. En 1794, la Revolución Francesa llegó a nuestro territorio con la intención de expandir los valores de dicha revolución al resto de Europa. Al llegar a Guipúzcoa, sus habitantes no opusieron resistencia y entregaron las llaves de la ciudad a los representantes franceses con la condición de que se respetasen nuestras costumbres y nuestros fueros. Pero la situación fue bien distinta y las donostiarras sufrieron las consecuencias de la ocupación de las tropas francesas. Además, mientras se expandían por Europa reivindicando sus mensajes, los generales franceses firmaban en Basilea un trueque con los representantes de la corona española en la que devolvían a la corona española Guipúzcoa y los territorios ocupados del norte a cambio de la isla de Santo Domingo. Ya han pasado 18 años desde que las tropas francesas ocuparon la ciudad. Estamos en 1813. La ciudad lleva 2 meses sitiada por las fuerzas aliadas españolas, portuguesas e inglesas. El 31 de agosto consiguen hacer una brecha en la muralla y entran en la ciudad. Los soldados franceses se refugian en el castillo de la Mota, en el monte Urgul. Y para sorpresa de los vecinos, las vecinas, que se asoman y salen a su paso a saludar a los aliados,
estos comienzan a dispararles, entran en sus casas, las saquean, les violan, les asesinan y les dan fuego a la ciudad. Fueron unas noches y unos días de horror. Prácticamente todos los vecinos, todas las vecinas violadas, muchas vecinas y vecinos de todas las edades asesinados, asesinadas, saqueo total de la ciudad y todas las casas quemadas intencionadamente. La calle Trinidad, actual 31 de agosto, en recuerdo al genocidio, no la quemaron porque necesitaban esos edificios para alojar a los mandos oficiales y sus familias, situación esta que duró unos cuantos meses. Muchos y muchas vecinas murieron esa misma noche y muchas personas más en los días posteriores debido a las heridas y las enfermedades. El ayuntamiento hizo un recuento de víctimas de ese día y de los posteriores, contabilizándose 1.600 muertos. El 19 de septiembre, con la ciudad totalmente derruida y humeante, el mando militar español designado en Donostia obliga al pueblo donostiarra a jurar la Constitución de Cádiz, que dejaba sin efecto los fueros. Constitución que pocos meses después quedaría suprimida con la llegada de Fernando VII y su absolutismo. El ayuntamiento de entonces decidió que había que dejar constancia del horror de aquellos días y para ello trajo un notario de Madrid que tomó declaración a 79 vecinos y vecinas supervivientes de la tragedia. Por eso sabemos lo que pasó. Este documento se encuentra en los archivos municipales y está siendo de gran valor para recuperar la memoria de aquella atrocidad. Y en eso llevamos nuestro grupo Donostia Sutan 1813-2013, llevamos 13 años dando voz a lo sucedido en San Sebastián aquel 31 de agosto de 1813. Al comienzo de este acto de respeto a aquellos vecinos de 1813, también hemos querido incluir al pueblo de Gaza, concretamente a los niños y las niñas asesinados y asesinadas. ¿Y cómo son las cosas? Resulta que el genocidio de Donostia y el de Gaza tienen muchísimas similitudes, salvando por supuesto las distancias en el tiempo, el modo de guerrear y el armamento. Donostia estaba sitiada, Gaza también lo está. Donostia fue ocupada, Gaza también lo está y lo estará más todavía. Donostia fue destruida, Gaza también lo está siendo. En Donostia hubo miles de muertos, en Gaza muchos miles más. En Donostia el objetivo fue el pueblo, en Gaza también lo está siendo. El genocidio y la destrucción de Donostia fue orquestada por los aliados, el ejército de la corona española con su general Castaños al frente, con el apoyo de los ejércitos portugueses e ingleses. El de Gaza también. El ejército israelí con Benjamín Netanyahu al frente, con el apoyo de Estados Unidos, escudo protector y enviándole armamento, y de Europa por pasividad e inacción. Estas no son fechas para recordar realizando alardes militares, que es lo que van a pasar mañana, 31 de agosto. No hay nada que alardear. Son fechas para recordar y honrar la memoria de este pueblo. Y en este pueblo, en este punto deberíamos mirar hacia Guernica, que cada 26 de abril, sin alardes, ni aviones ni bombas, recuerdan y homenajean al pueblo que sufrió el bombardeo. Y nos dan una gran lección que algunos o muchas deberían tener en cuenta. Eta orain, mila esker etortzeagatik eta hemen egoteagatik, eta orain bertso batzukin bukatuko dugu. Ohartxo bat aurrian zaudetenok eta atzean ere bai. Hemen boletinean bertsoak daude idatziak eta elkarrekin kantatzeko asmoa dakagu. Nahi baduzue behintzat. Prest gaude? Bueno, doinua la lira lola,
la lira lo la la liri do la la lo la la liri do la la lira le lo la liri do li la lo la. Eta hori errepikatu egiten da eta gero bere doinu normal bat azken aldean. Ia azertzatzen dugu. Erditu gehiago eta horak egalkiko. Bueno, hasi ingo gara orduan, lehenengo bersoarekin. Berreun eta 12 aurten ez da eten oroimena. Romanoak nahi luken arren eskutatzea dena. Inoren errua bustukoa nork eman zuen baimena. Ezin ahaztu ondorioak eriotzak jazarpena. Donostia zen askatzekoa, nork birrintzeko ordena. Bazterrak erre kristauak erail, Espainia noizko kondena. Gazan zikida asko kostata, gaitzetsi duzu krimena. Laran, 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 laran. Gaitzetsi duzu krimena. Bigarrela. Espainia eta Israel dira, herri bihase ezinak. Hartzeko pronto ematen tonto, talapurranker eginak. Derrigor behar inorenetik, menderatzen ditu grinak. Oztoporik ez oien bidean, muga botere mozkinak. 100 urte batak kolonoz joziz, Palestinarren lur gainak. 800 gora besteak, Nafar lurraldean goinak. Parka eskea lurritzulketa, zorditu orain Espainiak. Laran, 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 laran. Zorditu orain Espainiak. Gozen hirugarrena eta azkenarekin. Zuakin badu oraindik ere, Donostiak harremana. 13. mendea zeran, Kastilak zakar emana. Beinta berriro apropozuen, hautsi laudoak esana. Gaur egunean onuri muzin, lehengo bidea darama. Israelekan hildakotan du, milaka askoren zama. Gure auzoak isildu arren, hemen torturaren drama. Homologatu nahi dute biek, egin gabe behar dana. Laran, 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 laran. Egin gabe behar dana. Mila esker, txalo bero bat zuentzako.